Bueno, gu hemen gaude, egongo gea lau larun batak, hemendik lau arte, azaroak lauak arte, eta gure egina da denak mexikarragia, orduan gertatu diren lurrikaren eta gero konturatu gea guk naiz hemen egonda, azkenen sentitzen dugu nola gendakagun gu laguntzea, hain urrun egonda. Orduan elkartu ginen eta konturatu ginen, azkenean egin dezakegun bakarra da pixkat diru laguntza bat jaso eta han harremanetan jarri gea elkarte batzuekin herri txikitan lan egiten daudela. Orduan hemen jasotzen duguna saietuko gea area iristea bereziki herri txikitan, zeatik ez da inbeste iristen laguntza Mexikotik Mexikora bertan. Hurbiltzen den jendea, ematen diogu informazioa, pixkat, guk adibidez, gure senideak ematen diguten informazioa zer gertatzen denan, guk hemen ere pixka pasatzen dugu, zetik azkenean albistetan ez da inbeste zabaltzen. Eta, hori egiten dugu, informazioa eman, eta hori. Lurrikara fuertena pasata gero, behatzi egunetan gertatu zen DF-ko lurrikara. Orduan, egia esan da, han nahiko fuerte izan dira zetik, herri asko, herri guztia erori eginda. Eta oraintxe bertan, nahiz egunak pasa, jendia bere etxea dauka, baina dago lo egiten patioan, edo dago lo egiten kaleetan. Orduan, beste leku batzutan ez da egura iristen, ez daukate argirik, ez daukate ezer, eta laguntza ez da iristen. Orduan guk adibidez herri txikitan gaudela pixkat enfokatutak, nabaritu dugu hori. Ez dela, jendia dago alduen bezala pasatzen egunak, eta kontua da gaur egun, orain arte, lurrikara eta gero gertatu dira Iaia 6.000 replika, eta egunero pasatzen daude, eta dienak dira 4 puntutik gora, orduan ez da gauz txikia. Eta orduan jendea oainikan dago beti erne. Guk hemen egongo gea 28 eta 4, azaroak 4ak arte, eta printzipioz hemen egongo gea bakarri zeatik ez gea gehiegi. Interneten bidez daukate informazioa ikustea Facebooken orrialde bat arteara dugu, Tolosatik Mexikora duitzena, eta hortikan kanpo ez daukagu nun sartu dirua, zeatik hoi gaude egiten ereite elkartearekin, beraien laguntzarekin egingo dugu transferentzi guztik. Orduan berez kontua ez daukagu guria. Eta nahi izan ezkero oraingoz honea etorri beharko.